Arratsaldeon. Ongi etorriak, fededunok. Giza izatearen muina ukitzen duen errealitatea da heriotza. Heriotzak era askotako gogoetak sor diezazkiguke. Gogoeta guztien gainetik ordea, gure argazkia ikusteko gonbita daukagu. Mugatuak erala, mugan bizitzeko eginak, eta mugak gainditzen ikasi beharra daukagula. Heriotzaren mugari aurre egiten ez dionak, ez du bizitzen ikasiko. Fededunak badauka itxaropenerako bidea. Muga guzi hauetatik Jesus berpiztua igaro zen aurretik. Berpiztuaren argitan mugak etzaizkio horma bihurtzen fededunari. Hil beharra bizi berrirako aukera bihurtzen du. Heriotza bera bizi nahiaren atal ikusten du fededunak, bizitzarako pauso. Heriotzaren aurrean ezinez erori, ala heriotzari konfiantzaz begiratu. Badago aldea. Jesusek argituko digu gure iluna. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Egin dezagun otoitz. Ireki jauna gure bihotzak zure esanetara. Gure ilunpean argia izan dezagun. Gure zalantzetan uste ona eta elkarri laguntzeko indarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Hasi dezagun gure otoitzaldi hau abestuz, gure itxaropena abestuz. Piztu da Kristo. Piztu da Kristo. Aleluya. Gure kantako. Aleluya. Jainkoak baitu gaur Kristo piztu. Aleluya. Bere indarrez piztuko gaitu. Aleluya, aleluya. Piztu da Kristo. Aleluya. Gure kantako. Gure gorputza baitu egoitza. Aleluya. Orain berekin gaitu bat egin. Aleluya, aleluya. Piztu da Kristo. Aleluya. Gure kantako. Aleluya. Senideok, gure anaia Jose Luisen gorpua hartuta etorri gara, Jesu Kristoren aldare ondora. Jesu Kristo aitortu baizuen berak bere bizipoz eta bere argibete. Ospakizunari hasiera ematean, Pasko zuzian argia piztera goaz. Anaia Jose Luisen gorpuaren ondoan, Pasko misterioaren argia piztu nahi dugu. Kristo berpizturik bizi da, eta Kristorekin elkarturik gure anaia ere biziko da.
Mundu honetako argiak itzaltzen badira ere, bada itzaltzen ez den betiko argia. Argi hori opa diogu gure anaiari. Maitasunezko ospakizuna egiteko, Jesusen argiak garbituko du gure barrua. Senideok, sinets dezagun Jesus berbiztuarengan. Egin dezagun otoitz. Jainko aita algustiduna, zure semea hil eta piztu dela aitortzen du gure fedeak. Egizu zeure ongi naiz, heriotzan zure semearekin bat egin den Jose Luis zure zerbitzaria, misterio honen bidez, poztu dadila haren piztueran ere parte izateaz. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Lehenengo irakurgaian, Isaiasek ematen digun ikuspegia, benetan pozgarria da. Betiko ondatuko du jaunak heriotza, negar malko guztiak txukatuko ditu. Hala dio jaunak, entzun dezagun arretaz. Isaias profetaren liburutik. Sion mendian, jaun ahal guztidunak otordu oparoa emango du, nazio guztientzat. Janari gozo mamitsuz, ardo zahar bikainez. Mendi honetan kenduko du herri guztiak estalerik zeuzkan zapia. Nazio guztiak bilduak zeuzkan oiala. Behin betiko galduko du heriotza. Jainko jaunak guztien begietako malkoak xukatuko ditu. Eta mundu guztian jasaniko lotsaizuna bere herriaren gandik baztertuko. Hala esan du jaunak. Egun horretan, hau esango dute. Hona hemen gure jainkoa, berarengan genuen itxaropena, eta salbatu egin gaitu. Jauna da. Berarengan genuen itxaropena, poztu eta alaitu gaitezen, salbatu egin baikaitu. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrea. Denok, jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrea.
lasai ez naiz ezeren beharrean, larre gurietan etzan arazten nau, atsedenezko iturriran narama, eta birbizten dit barrena. Banarama bidezi hor zuzenetatik, bere izenagatik. Denok? Haunatultan zai, ez naiz ezeren beharrena. Zoriona eta grazia ditut aldean, nire bizi guztiko egunetan, eta jaunaren etxean naiz biziko, luzaroen luzaro. Haunatultan zai, ez naiz ezeren beharrena. Eta orain evangelioa entzun behar dugu. Guk zeruan dugu gure herri, eta itxaro handik itxaroten dugu salbatzailea. Badator senargaia, atera zakizkiote bidera, egon erne, ez bai dakizue, ez egunik, ez horturik. Atozte zuek nire aitaren bedeinkatuak. Ikasgai ederrak Jesusek evangelioan ematen dizkigunak. Zuti jarri eta entzun dezaiogun arreta handiz. Denok aleluia. Mauten hauenak beteko du nire hitza, dio jaunak. Eta aitak maiteko du, eta harengana etorriko gera. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Jainkoaren erregetzarekin, kriseiluak hartu eta senar ezkonberriari bidera irten zitzaizkion 10 neskatxekin bezala gertatzen da. Neskatxetako 5 zentzugabea ziren eta 5 zentzudunak. Kriseiluak hartzean, zentzugabeek ez zuten oliorik hartu. Zentzudunek ordea, kriseiluekin batera olioa ere hartu zuten ontzietan.
Senarrak luzatzen zuenez, logaletu egin ziren denak, eta loak hartu zituen. Gauerdian oihu bat izan zen, hemen da senarra, irten bidera. Jaiki ziren denak, eta beren kriseiluak prestatu zituzten. Orduan, zentzugabeek zentzudunei esan zieten, emaguzue olio pixka bat, kriseiluak itzaltzera doazkigu eta. Zentzudunek erantzun zieten, ea ez dugun nahikoa denontzat, hobe duzue bada ez bada dendara joan eta erosi. Baina erostera joana zirelarik, senarra iritsi zen, eta prest zeudenak esteietara sartu ziren berarekin. Eta atea itxi egin zen. Iritsi ziren azkenik beste neskatxak ere, eta dei egin zuten, jauna, jauna, zabaldu. Baina jaunak erantzun zien, benetan diotsuet, ez dakit nor zareten. Zain egon, beraz, ez baidakizue ez egunik, ez ordurik. Jaunak esana, Jose Luis hiltzaigu, gaixo zegoen bai, astean 3 bider eraman behar izaten zuten, edo genuen Gasteizera dialesia egitera. Duela gutxi egin zioten ebakuntza eta gero, etzen lehen gora itzuli. Oso ahul zebilen azken aldian. Guzti horrek, etzion etorkizun luzerik eskaintzen gure harriri. Eta azkenean hil egin da. Bai, jakina da, horrela gertatzen direla gauzak, baina halata guztiz ere pena izugarri esantetzen dugu. Pertsona askok maite izan du harri, egon den lekuetan. Beasainen, Arrasaten, Bidaurretan, atzo eta gaur ikusten ari garen modura. Berarekin une gaziak eta gozoak bizi izan ditugu. Asko zeintzen zuen bere esparru pertsonala, eta zertxobait kosta zitzaion anaidi handi honetara moldatzea etorri zenean duela 2 urte. Baina aldi berean asko gozatu dugu berarekin. Bere komentario, elkarrizketa, bere gorraizi guztiarekin, bere okurrentzi eta barrekin. Aitortzen zuen, eta baita guk ere ikusi, ondo zeramala bere egoera zaila. Kontranesana dirudi, baina gaixo zegoela ondo zeramakien. Egia esan ondo zainduta egonda baita ere, zaintzaileen aldetik. Eta maitatua. Jose Luis ez dugu aztuko. Bazituen bai bere kezkak, burutazioak, fedearen eta biziaren inguruan oso irakurtzalea zen, teologia gustoko zuen, eta galdera askoko gizona zen. Azken aldian kezkaturik zegoen, kasualidadea edo ez, eskatologiaz, gerokoaz, fedeaz. Lehen irakur gaian, fedeak eraginda entzun dugun bezala.
Mendi honetan kenduko du jaunak, herri guztien gainean edatua dagoen estalkia, guztia estaltzen duen oiala. Jose Luisek gure guk harri ditzen genion Arizabalaga. Bere kezkak, zalantzak eta erdielaino guztiak kenduko zaizkio eta argi ikusiko bere esperantzak baduela erantzunik Jainkoaren partetik. Hala entzun dugu. Ara gure Jainkoa. Haren zain geunden eta salbatuko gaitu. Eta Jose Luis ezagututa, ez da gutxiago beste hau ere, hasieran entzun dugu. Zion mendian jaun guztidunak, otordu oparoa emango du nazio guztientzat. Janari gozoma mitxuz, ardo zahar bikainez. Bai, harri, zure gozea asea izango da zentzu guztietan. Eta gu? Ebangelioari helduz, Jose Luisen heriotzak gure mugak agerian jartzen dizkigu. Bizitza aurrera doakigu, hainbat zeregin eta beharrei, kanpotik eta barrutik datozkigun urgentziei erantzun nahiez. Norberak dakizki beren urgentziaz. Baina bizitzako gauza importanteenei behar bezain beste kasu egin gabe behar bada. Urgentziek gauza importanteak alde batera ustera ematen gaitu askotan. Oso okupatua bizi baikara, hainbeste gauza egin behar baitugu, eta anaia baten heriotzak duela 2 egun harekin hizketan egon, eta atzo hilda. Anai baten heriotzak geldialdi bat egin eta bizia zertan doakigun begiratzera garamatza. Tupostean betiko martxa gelditu egiten da, eta guztia beste begiradaz ikusteko aukera eskaintzen. Jesusek esandako parabolako neskatxa zentzudunak, ala neskatxa zentzugabeak edo tuntunak bezala bizi gara. Senargaia bizia benetan merezi duen horren aukera noiz etorriko zain, erne, prest, eta iristean serioski bizi ahal izateko, ala erdilotan oso distraiturik, une erabakigarriak datozenean konturatu gabe bizitzako aukera paregabea galduz. Gaur, ez gaude Jose Luisen heriotzak sorti dugun pena adierazteko bakarrik. Baita gure bizitza nondik nora eta zertan inbirtzitzen ari garen ikusteko ere. Behar bada, Jose Luisen azken zerbitzua hau izan daiteke. Bera ezagutu eta orain ez dagoelarik geure buruari begiratu eta zertan gabiltza. Eta zertan abil norberak bere buruari egin beharko lioken galdera. Bukatzeko, eskadi ezaiogun uste osoz Jose Luisen alde biziaren jainkoari. Nazareteko Jesusek agertzen digun jainko horri. Baita gutako bakoitzaren alde ere. Heriotza bakoitzaren aurrean, bizia da aldarrikatzen duguna. Jainkoak Jesusen piztuerari esker ematen digun bizia.
Eta halako batean, Jainkoak berak plantatutako mahaiaren bueltan bilduko gara Jose Luisekin betirako otordua egiteko. Orduan bai zoriona salvazioa. Otoitz egin diezaiogun zeruko aita onari, eta eska diezaiogun bete gaitzala denok bizi doainez. Eska dezagun jaunaren argia hil direnentzat eta bizi garenontzat. Entzunarren jauna, Eliza osoaren alde, bere uste ona Jesukristoren evangelioan jarriz, biziaren mezua zabaldezan alaitasunez gizartean. eska dezaiogun jaunari, Gure Euskal Herriaren alde, berri onaren bake sendoak elkartasunean bizitzeko zoriona eman diezaion. eska dezaiogun jaunari, Gure anai Jose Luisen alde, mundu honetan kristau sinismena bizitzeko grazia izan duenez, poza bete-betea izan dezala aitarenean. eska dezaiogun jaunari, Sufritzen ari diren guztien alde, eta batez ere gure anaia hildakoaren senideen alde. Beren saminean bakea eta itxaropena izan ditzaten. eska dezaiogun jaunari, Hemen bildu garen guztion alde. Jainkoak bizipozez goza gaitzan, eta biziaren berri ona zabaltzeko adorea eman diezagun. eska dezaiogun jaunari, Entzun aita erruki horra, maite duzun herri honen eskariak. Emaguzu oparo zure bizi betea. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ikusia dut zeru berria, ikusia lur berria, lehengo zeru, lehengo lurrik, etzen gehiago ageri. Ikusia dut hiri santua, Jerusalemen berria. Jainkoak handi zerutin jaizten, ezkon berria iduri. Lur berrieta zeru berria, aurrakaitu bategiko. Lur berrieta
Eriotzerik, eritasunik, ez da gehiago izango. Negar zotinik ez da entzungo, ez eta dolu, ez oiu. Bere minekin lehengo gauzak, betiko dira suntzitu. Lur berri eta zeru berria, haunar gaitu bat egingo. Lur berri eta zeru berria, harekin gera biziko. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jauna, Jose Luis zure zerbitzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu opari gai hau. Eta zure bihotzonari eskatzen. Zure semea salbatzaile kupidatsua dela sinetsi zuen honek, aurki dezala orain epaile errukitsua. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunak aldatzlagu. eskerrak jaungoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Harengan argi egin digu piztuera zoriontsuaren itxaropenak, eta naita ez hilbeharrak goibeltzen gaituenok, gero ilazkor izango garen hitzak posten gaitu. Zure zintzuei jauna, bizia etzaiek entzen, aldatzen baizik. Eta lurreko bizileku hau ondatzean, betiko bizilekua gertatzen zaie zeruan. Horregatik, aingeru eta goiaingeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, dire guztien jainko jauna, zeko lurrak beterik dauzka zure diztina. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu
eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Oro bat, izango goan jauna, gaur mundu honetatik zeure gana eraman duzun Jose Luis, zeure zerbitzaria. Heriotzan, zure semearekin bat egin duenez gero, piztueran ere berarekin bat izan dadila. Era berean, izango goan jauna, pizteko itxaropenean joan diren beste gure senideak. Eta hildako guztiak ere, harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita al guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak erakutsi eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zarera, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere.
Atera gaitzatzu jauna, gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizue, nire bakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasun. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zueki, Eta zure espirituaren emaiogu bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. errukia. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu mondoko pekatua. Ona hemen, jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duena. Betiko bizia ematen diguna. Zorionekoak jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz zunere etxean salatzen. Baina salatu bat asketan. Sinisten dut jauna, sinisten dut, kanta dezagun denok. Sinesten dut jauna, sinesten dut, bihotz barrenean, gorderik zaitu. Itxaro dut jauna, itxaro dut. Itxaro dut jauna, itxaro dut. Zugan uste dunik, uzten ez duzu. Maite zaitut jauna, maite zaitut jauna,
Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramentua utzi digu bideko janari. Egizu zeure ongi naiz, Jose Luis gure senidea sakramentu honen bidez, irits dadila Kristoren betiereko mai berera. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eskerrik asko zuen fedeak eraginda otoitzontan parte hartu duzuen guztiei. Eskerrik asko Jose Luisen familiako eta lagun guztien partetik. Horrelako momentu garratzean, zuen laguntza eta solidaritatea agertuz, zuen fedearen testigantza denontzat geure itxaropenaren lagungarri izan baita. Eskerrik asko. Kanta dezagun denok. Jauna zure gana gatoz, eriotzaren minez, barrutiko iber edozuzi, ta ulertu ezinen. Jauna zuzara, gure bizia, gure etorkizuna. Zure esku uzten dizugu, jauna maite duguna. Jauna zuzara, gure bizia, gure etorkizuna. Zure esku uzten dizugu, jauna maite duguna. Aita guztizona, zure eskuetan uzten dugu gure senidearen anima. Itxaropen hau aitortzen dugu. Kristogan hil diren guztiak bezala, Jose Luis ere Kristorekin piztuko dela azken egunean. Jaun erroki horra entzun gure otoitzak, eta ireki zeruko ateak zure zerbitzariari. Egizu hemen gaudenok, elkarri lagun diezaiogula, sinismenak erakusten dizkigun hitzez, gure senidearekin batean, zure ondoan biltzen gaituen arte. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Eta orain erraustera eramango dugu gorpua, nahi duzuenak juntzitezke gorpuarekin batean edo gorpuaren atzetik. Zoazte jaunaren bakean, Eske